Letrasko galbae bat eraiki du Gotxon Barandieran idazleak bere 3. poema liburua ontzeko. Maitasunaz ari da honetan, bere belaunaldiaz, elkarbizitzarako baldintzez, hildako deserosoez, izilean errepikatutako ez, eta harrapatutako kultura baten nekez. Galbae liburua da galbaeren kontzeptuaren inguruan idatzitako poema liburu bat, maitasuna du ardatz, hainbat gai korapilatzen dira maitasunaren inguruan, eta batez ere nire belaunaldiko idatzitako poema liburu bat da. Esan nahi baita batez ere 70ko hamarkadan jaio ginenei, baina baita ere 60an eta 80an jaiotakoei. Gure herriaren aro jakin bat bizi izan dugu, oso ezaugarri zehatzak eta oso sasoi bortitza. Eta nik egin naizen dut ariketa bat, gaur egun ni naizena, zer utzita, zer bazter utzita, eta zer gordeta naizen, ez? Baina beti ere ni belaunaldi bateko kide bezala. Orduan hor dauden gaia batez ere dira, nik nire belaunaldi kide diren hainbat sortzaileen lanetatik, gorde ditudan hainbat gogoeta, hainbat sentipen, hoiekin egindako elkarrizketa bat. Eta liburuan ahots bat baino gehiago daude, nire ahotsa dago, baina nik hartu dut ere nire belaunaldi kide askoren ahotsa. Esan nahi dut, liburuan daudenak batzuk nirea dira, eta beste batzuk dira, beste batzui entzundakoak, beste batzuen iritziak agertzen dira, beste batzuen jarrerak agertzen dira, ez dira beti nireak, fikziozko personajeak ere sortu ditut poemetan, gauza batzuk esateko. Memoria ariketa bat ere egin dut, lehen esan dudan bezala, urte guzti hauetan zer baztertu dudan eta zerekin geratu naizen, batzuetan modu konstientean egiten den ariketa bada, beste batzuetan modu inkonstientean egiten dena. Baina honetan nik egin dut modu oso konstiente batean esan benetan ni zer naiz, ez? Eta zerk egin nau. Bizi izan dudan guzti honetatik, irakurri ditudan liburu guztietatik, entzun ditudan kantetatik, bertsoetatik, hoietatik, denetatik, zerekin gelditu naiz. Eta galdera egiten dien nire belaunaldikidei, zuek zerekin gelditu zarete, ez? Eta badago hor, amaren heriotzak gurutzatu egiten du liburua, ez? Idazten ari nintzela hil zen gure ama, eta horrek berretsi egin zidan galbaearen beharra. Batez ere, niretzako munduan zauen personaik importantena zelako, ez da? Orduan horrek egarri zian, zer da garrantzitsua benetan, ez? Bizitzan, zer da garrantzitsua benetan, ez? Eta orduan hasten zara bizitza eta heriotzaren arteko talka horretan, saiestu ezinezko eta saiestu beharrezten talka horretan, ez? Eta uste dut harik eta nahiko sasungarria dela, ez? Galbaea, norberak galbaea bere buruari pasatzea, eta lastoa kanpoan ustea. Oroitzapen emozional horretatik, Maurizia dago hor, baina ez Maurizia, oraingo Maurizia da, amama Pantxikeren sasoiko Maurizia. Bere ezaguna izan omen zan, hori kontatzen zigun amamak, ipuina asko kontatzen zizkigun, eta hau agian ere izango da, baina amamak beti kantatzen zizkigun Mauriziaren koplak. Eta kantatu egingo dizuete. Doinu hau da Maurizia Leon eta Fazio diskotik, 12. Eta da, jotea. Garoan kiriko latza, uskurra eta baratza, beharrik ez dugun ona, hain da bizi modulatza. Hain da bizi modulatza, garoan kiriko latza. Zeru beltzean izarra, pinu artean lizarra, garen azarrotzerako zurituko zait bizarra.
Zurituko zait bizarra, zeru eltzean izarra. Larrazkeneko langarra, larrazkeneko langarra, begiertzeko makarra. Ez dago etorkizunik, ailitza gezur bakarra. Ailitza gezur bakarra, larrazkeneko langarra. Pagaburuko tontorra, pagaburuko tontorra, garrik gabeko txondorra, goikoaren eskufina, latzabekoaren lorra. Latzabekoaren lorra, pagaburuko tontorra. Usaintxua ere inotza, usaintxua ere inotza, nardagarri pekorotza, utopiak ezinari, daragio eriotza. Daragio eriotza, usaintxua ere inotza. Lorategia nazuna, lorategia nazuna, zikinarentzat gazuna, galtzaileak lizundu du herriaren maitasuna. Herriaren maitasuna, lorategia nazuna. Liburua tono aldetik esperantzarako liburu bat dala, itxaropenerako. Nik ez dut egin horrela irakurketa oso eskorrik egin dugunarekiko, badakit gauza asko ez ditugula ondo egin, baina beste asko oso ondo egin ditugu. Eta uste dut horrek ematen didala ilusioa aurrera begira, ez? Ez dut egin memoria ariketa bat esateko orduan egin genuena oso ondo egon zen, eta ez dugu berriro egingo, ez? Ni horrek balio dit lastoa zein izan den identifikatzeko, eta gelditzen naiz ondo egin dugunarekin, eta aurrera begira. Memoriak balio dit aurrera begiratzeko. Nik uste dut gauza bat nostalgia dela, eta beste gauza bat dela gure herriaren historia kontatzea. Ez dira gauza bera, ez? Orduan, nik gehiago egin dut bestea. Nire herriaren historia, eta nik bizi izan dudanaren historian galbae lana egin, eta esan, bueno, nik gelditzen naiz ale honekin, eta ale hauekin aurrera begira jarri nahi dut, ez? Baina ariketa oso sasungarri izan da konturatzea nire ofiziokideek eta sorkuntzakideek eta nire militantziakideek, kide ikasitako horretatik zerekin gelditu naizen nik gaur egun. Nik oso esperientzia onak eduki ditut bai Arrakalarekin, bai Katamalorekin, zuzenean jente aurrean aurkeztu izan ditugu danean, oso momentu oso biziak bizi izan ditugu, ez? Errepikatzearren, ez? Baina jentearekin egotea testuak errezitatzen eta bertatik bertara eta kantuan eta hori oso betegarria da. Esango nuke nik aurretik idatzitako testuetatik baten batzuk badaramatza taldean dira Katamaloren sasoiko hoiek kantu bihurtu genituenak eta jenteak kantatzen zituenak eta gaur ere kantatzen dizkigunak eta hor testuak oraindik bizirik daudela iruditzen zait. Poemek badute magia hori, jente aurrean irakurtzen dituzunean bat egiten duzu jente horrekin, ez? Eta hori gauza derra da, uste dut literaturan ja borobiltzen duela idazten azten zaren etiketa, ez? Zirkuloa borobiltzen dela hor, orduan gure asmoa bada honekin emanaldi bat prestatzen ari gara eta horrekin ahalik eta leku gehienetara joan.